Izaten da pixka bat gure urteko kontzertu berezienetako bat, eta inguruko txistulariek, oarsoaldeko txistulariekin batera egiten dugun kontzertua da, herriko hainbat eragile ere izaten ditugu gurekin batera, eta esan bezala, aurtengoa pixka bat berezia dugun nolapake Isidro Ansorena, Donostiako udaleko txistularia 40 urte baino gehiagotan izan duzenak, abuztuan beteko dira 50 urte hil zela. Eta berak egindako doinuak izango dira kontzertuko ardatz. Era berean ere bai, aipatu nahi dugu Gipuzkoa izena agertu zela lehen aldiz dokumentuetan eta 1000 urte betetzen direla. Eta hori ere pixka bat kontzertuan izango dugu pixka bat ere aipatzeko edo jotzeko doinuak Gipuzkoako ereserkiarekin. Eta kontzertu honek izaten duen beste berezitasuna izaten da artista gonbidatu bat ekartzen dugula normalki urtean zehar, gure kontzertu honetara, eta aurtengoan ez dira oso urrutikoak, Oiartzuarrak dira, Alaitz eta Maider, Laguna, Gaztetakoak, eta beraiek modan zituzten eta dituzten abesti horiek, gazte garaian dantzatutakoak, egun horretan dantzatzeko bezalako txistuarekin eta beraiekin batera joko dituguna kontzertu horretan. Gonbidatena oso gustora hartu genuen, gutzako horreta berezia izan da, hemen ordu asko pasa izan txugu, bai soinua jotzen eta panderoa jotzen eta bestelare. Eta baita parrandan. Eta orduan oso gustora etorriko gea. Eta gaina hauain komentatzen nahi txugea, duela 20 urte utzi genuen elkarrekin, eta orduan berriz elkartzea, pozik galde horrekin, bai? Bai, azken finean, nik bai uste dela ere guk ere gure buruai oparitxo bat ikia, ez? Berriro honea etorri, bizitu hemengo girua. Abesten baituzte primeran gu goitik eskertuko deu, eta bestela entzuteko ere, erra izango dela iruditzen zait, jorren beste txistulaiekin, eta, sorte handia dugu, holako jendia zinguratzea. Bai, gaina txistulariankin eta beste moldaketa batzukin, eta goguakin gaude baita ere datorren astean dakagoen saioa, eta ikusteko ia ze moldaketa dian eta hola, eta berezitasun hori ematiare gure kantei, jarra izango da baita ere.